Kaixo, Iñaki Martirena Matxin naiz, sortzailea, eta aurkeztu nahi dizuet Irutxuloko hitzarentzat egindako logotipoa. Ikusten duzutenez, hemen ari da emakumea irakurtzen eta irakurtzen duen horrek egan egiten du. Irudia eskuz egindakoa da eta niretzat oso pozgarria izan da ekarpena egitea kanpaina honetan. Hain zuzen ere, 15. urteurreneko kanpaina honetan. 15 urte ondoren, asko gara eta gehiago izan nahi dugu. Zuk ere, hartu hitza eta egin zaitez hitzakide.